Artizarraren poloan dagoen zurrunbiloa, urakan erraldoi baten modukoa da. Erraldoia diot, horizontalean Europaren tamaina berdina izan dezakeelako, eta altueran 21 kilometro dituelako gutxienez, guk dakigula. Azaletik 40 kilometrotara behatzen dugu, odeien mapa baten bitartez, eta azaletik 60 kilometrotara ere temperatura mapa bitartez. Hortik behera edo hortik gogora zurrunbiloak jarraitzen duen ala ez dakigu, ze behaketa mota horiek egiteko baldintza zehatz batzuk behar ditugu eta beste altueratan ez da ematen, baina beraz gutxienez 20 kilometro ditu altueran eta horizontalean Europaren tamaina. Beraz erraldoia da eta ala ere bere berezitasun nagusiena da, ba, egunero aldatzen dela forma, egunero forma ezberdin bat erakusten digu eta ez dakigu zergatik. Ez dakigu hori aurre ikusten, ere ez du patroi zehatzik jarraitzen eta ez dugu ulertzen zerk aldatzen duen, zerk eragiten duena aldaketa hori. Artizarreko zurrunbiloa ikertzak izan dezaken interes orokorraz gain, ze zientzia planetario guztiek dute interesa, bueno, gure planetarekin konparatzen ditugunean beste planetak, ba, bai berdintasunak, baina baita ezberdintasunek ere gure planetari buruz informazioa ematen digute, ez? Beraz, artizarreko zurrunbiloaz gehiago jakiteak, ba, gure lurreko zurrunbiloari buruz ere esan diezaguke zerbait. Baina horretaz gain, artizarrean badaude bi fenomeno oso berezi, oso ezaugarriak direnak artizarrarenak, bata da atmosferaren supererrotazioa, hau da oso azkar joaten da atmosfera, planetak bere buruari bira bat emateko 240 egun behar ditu, atmosferak 4. Beraz, 60 aldiz azkarrago doa, eta ez dakigu zergatik. Hori, artizarrean eta Titanen ere ematen da, Saturnoko ilargi batean, bi gorputzoiek bakarrik ezagutzen ditugu fenomeno hau dagoena, eta oraindik ez dakigu nola sortzen den halako fenomeno bat. Zurrunbiloak zuzenki erlazionatuta daude horrekin, ze atmosfera guzti hori nolabait poloan itxi egiten da, eta zurrunbiloaz gehiago jakiteak supererrotazio fenomeno berezi horri buruz ere gehiago jakitera eramango gintuzke. Eta bigarren ezaugarri artizarrean da negutegi efektua, ikaragarrizko negutegi efektua dago artizarrean, bai egunez, bai gauez, 500 gradutako temperaturak daude, eta zurrunbiloak horrekin lotura zuzenik ez duela dirudi, baina hori egiaztatzea edo gezurtatzea eta ikustea lotura duen ere interesgarra izango litzateke. Zurrunbiloa ikertzeko erabiltzen diren tresna eta baliabide nagusienak bi multzotan sailkatuko nituzkenik, alde batetik behaketak izango liratekenak eta bestetik simulazioak, hau da, ordenadore bitartez egiten ditugun zenbakizko kalkuluak. Behaketek ona daukatena da, behatu egiten duzu, neurtu egiten duzu, beraz artizarreko poloan ematen diren neurri errealak hartzen dituzu, hau da, haizearen abiadura neurtu dezakegu adibidez, azkarre edo mantxo dabiltzan, airearen temperatura ere neurtu dezakegu, gauza bat eta bestea egiteko behaketa ezberdinak behar dituzu, alde batetik irudiak haizea neurtu alizateko, denbora ezberdinan hartutako irudiak, edota temperatura neurtu alizateko espektroak, uhin elektromagnetikoen espektroak beharko genituzke. Baina benetan ematen diren baldintzak neurtzen dituzu, ez? Nolabait informazio sorta bat jaso dezakegu. Kontua da, ezin dugula guk nahi adina informazio jaso, guk nahi ditugun magnitude guztiak neurtu, eta horretarako adibidez erabili daitezke simulazio numerikoak. Dakiguna erabiliz, ez dakiguna nolabait estimatu edo kalkulatu daiteke simulazioekin. Beraz, biak bateragarriak dira, biak erabili ohi dira, eskutik doazelako eta beharrezkoak direlako. Eguzki sistemako ia beste planeta guztietan topatu ditzakegu artizarreko poloan dugun zurrunbiloaren antzekoa, behintzat zurrunbilo polarrak bai, nahiz eta egia da planeta bakoitzan ditugun baldintzak ezberdinak direla eta beraz zurrunbiloak edo bortizeak ezberdinak direla. Artizarrean badago, polo bakoitzean bat, lurrean baditugu, ozono geruzarekin eta ozono zuloarekin lotuta daudenak, Marten ere badaude, Jupiter eta Saturnon ere bai, Saturnoko ipar poloko hexagonoa adibidez oso ezaguna da, eta bortize polar bat edo zurrunbilo polar bat da, baina artizarrarekin konparatzen baldin badugu adibidez, artizarrekoa egunero aldatzen da formaz, Saturnoko hexagonoa beti da berdina, beti ditu 6 alde horiek, eta oraindik ere, zergatik batek bai, zergatik besteak ez, oraindik ikertzeko dago.